poesia. Ondo dago da, notatzen zat, baina misio da hori. Zer gara, zer eskaintzen dugu, norekin egiten dugu lan, eta agian zelan egiten dugu lan. Eta oso interesgarria zer ez dugu egiten. Norentzako, adibidez, geuk argi daukagu, enpresekin egiten dugula da. Eta momentu honetan, misioan, edo geure barneko reflexioan, daukago jarrita, formakuntza eskaintzen dugula, baino beste erakundekin. Euskalitekin, gero esan den moduan, edo arterekin, edo kamara ekin, baina zuzenean guk ez dugu egiten. Zergatik, reflexio hori egin dugu, eta eskaintzen dugu hau, modu honetan. Agian, bi urte barru edo aldatuko dugu edo ez. Euskalitekin ez, bakarrik gu zuzenean eman dugu, baina hori dago geure misio reflexioan. Orduan, misioa buruz egiten dugunean, da hori. Zer gara, zer egiten dugu, zer egiten dugu, norekin egiten dugula, eta azpimarratzen dugu ere, hori, zer ez dugu egiten, eta zelan ez dugu lan egiten. Gero, klaro, zer gertatzen da esango zuen, nik egiten dute interneten, eta ez dakit, irakurtzen ditu ez dakitzen bat misio hori poetiko eta klaro, ezke gauza bat da, eskaperatan dagona, eta beste gauza bat da, zer daukago berroen. Horregatik esan dut, guk erreflexio hori badaukagu enpresazela, badaukagu barruan eginda, eta geure bezerokin ere egiten dugu erreflexio hori lehenengo pausoan planistiko bat lan egitean, gero ja, eskaparatea da beste gauza bat. Eskaparatea erabiltzen dut, hori erakusteko zer eskaintzen dut. Eta depende zenolako merkatuan nagoen, modu batean erostea. Ez dakit, zerbait aportu dut? Eta gero, baloreena, ez daukatze zer prestautaz, gainetik pasan genuen, baina baloreak esan duzu. Edo baloreak esan duzu. Biseiruz, etxengo dugu geroz, dauka importantzia handia eta detailearekin ikusiko, baina izteko bai baloreak. Agian jarriko naz exagerau, baina... Zergatik eitzen behar dugu balorei buruz plan estrategiko bat eitzea. Niri beti gustatzen zat, galdera hori, zergatik ez, zertarako. Galdera hori beti buruan edukitzea, uste oso importantea dela horako gauzak. Eta ez bat dut asmatzen ezer edo zaite etortzen agian ez du merezi. Zertarako balorei buruz eitzei momentu eta planintza estrategikoa egitea. Baloreak, nire ustez, edo erabiltzen dugu metodologiaekin, eredu guzti hauek kontuan izanik, eskin finean da, zenolako harremanak eduki behar ditugu, hemen gauden pertsonak, barruen eta besteekin. Zenolako harremanak, zenolako estiloa edo zer da importantea, harreman hauetan. Gure artean, familiekin, erakundekin, eta hori. Orduan, lehen esan dudan bezala, hau ez da las bienaventuranzas edo olako zerbait. Hau da, ze nolako, harremanak edo estiloa bete behar da erakunde honetan, eskola honetan. Orduan, depende zenolako momentuan gauden, edo depende zenolako estrategia operatzen dugu, agian baloreak aldatu behar dira. Zionazki. Ni inocente, eso es. Bueno, eso es, bai, agian dei bat esan da. No es cuota, es eso. Matatu egin. Adibidez, gauzak aldatu ere, oin dela 20 urte, gauzak oso diferentak ziren, etorkin bitxiago zegoen, eta orain, badago hori, errealitatea oso ezberdin. Orduan, baloreak, baina ez bakarrik sozietate bezala. Zena dut, eskolan, zenolako hori, harremana erabili dute
itzalean, zen olako estiloa, zen olako gauzak dira importanteak harreman hauetan. Adibidez, zure mundutik kanpo. Euskal Herri mailan oso gauza bat ere gertatu da azken urte hauetan, krisia dela eta industria orokorrean hitz egiten, zer gertatu da? Dela 10 urte edo 12 urte, hemengo enpresak nahikoa geneukan Euskal Herri mailan edo Gipuzkoa mailan edo Bizkaia mailan lanik. Eta nahikoa, eta bezala zegoen horre atean itxaroten zadokat saltzeko. Gauzak aldatu ere asko, eta geure eguneko 80 hori gure bezeroek hasi dira nazioarteko begirada bat edukitzen. Claro, aldaketa hori ez da bakarrik, lehen hemen bakarrik arrasaten edo Gipuzkoa mailan, orain Europa mailan eta Asian eta Txinan eta ez dakiz zer. Ostras, hori lortzeko ez da bakarrik tresna bat edukitzea, baina baloreak ere edo estiloa edo, ez dakit, balore bezala oso importantea da kasu hauetan, industria hauetan, ostras, besteari ulertzea. Hori oso errez esaten da, baina besteari edo empatia hori beste kulturekoekin, ostras, hori ez da hain erreza, eta balore bezala, guk hori bezeroekin ingo lan, eta kasu askotan balore hori agertu da. Agertu da, ez hori batean, badauka ez, agertu da hori, eta jartzen da plan estrategikoan, ikusten da, beharrezkoa da, zerbait egin hori bultzatzen. Horrexegatik jartzen dugu balore bezala. Alde batetik, beharrezkoa dela, eta bestaldetik, egiten dugu lan hau, plangintza estrategikoan egiten, segurazki beharrezkoa da estrategia bat balore hori bultzatzeko, lortzeko. Baina nire ustez ez du merezi, eta beste ari bat egiten doa, ez duela merezi, eta parkatu zerbait bultzen daut, jartzea, baloreak jarriko ditugu. Eta jarri, ingurumena ere jarri zerbait, berrikuntza. Lantaldea, lantaldea. Las bienaventuranzas, los mandamientos. Gainera, askotan jartzen ditugu, eta gero ez badira betetzen, ostras, arazo handi bat daukagu. Baina adibidez, Josean, adibide modure. Zu jarri alduzu eskola publikoa izanik, ez da, hori, baloretan zerbitzu publiko bat ematen duen eskola edo ikastetxea gara, zure ikastetxean lan egiteko modue baldin bada parte hartzaile, hau da, nahi dozu izatea oso parte hartzaile eta ez bakarri zuzendaritzan gelditzea gauza asko, baizik eta ez bakarri klaseak emon, nahi dozu kudaketa partetxo bat, beste lankideetan zabaltzea, bai, jartzen da batzutan, ez da? Lan, hau da, eskola parte hartzaile, pertsonen, baina, karo, zuk esaten dozuna, batzutan ikusi izan da, balorea jartzen dire, eta adibidez, religioarekin zer ikusten duen ikastetxetan, ez da, kristautasuna, baina hori nola gauzatzen da, balorea jartzen diranean, gero, jakin behar dozu, balore horrek betetzen ari zaren, ala ez, eta horretarako egin behar dozuz ekintzak eta neurgailo da adierazleak ere jarri jakiteko ia hori egiten dozun. Ze oso ondo gelditzen da jarri eta gure baloreak, ez da, hori da. Eskola parte hartzailea, zerbitzu publiko eskaintzen duena, ez dakiz edo ingurumenarekin edo berdea, baina gero hori gauzatu behar da hori nahi dozun. Baina, era horretako adibideak egon leikez. Basue publikoa zarie eta kontzertatu edo itunpekoetan batzuk dira, eskolakoa direnak, jartzen dituzte, horrekin zer ikusia daukaten, hau da, eurek identifikatzen dituzten balore jakin batzuk, kristautasunarekin edo harreman eduki aldutenak, baina gero esaten jake, eta hori nola dakizu betetzen dozula edo lantzen dozula, baloreen artean. Eta gauza bat da, balore orokor horiek, eskola publiko bat izan bez, edo kristau eskolan egonez, eta beste bat da, momentu honetan, eskola honetan, konkretuan zer da. Eta hori esan duzuna, parte hartzailea, zer esanen horrek. Hori da. Ez da idei polit bat, baina bete behar bat, jartzen bautan, bete behar bat. Bai, asko gero definitu egiten da bez kontzeptu horrek. Ze batzuntzako parte hartzaile izan lehike gauza bat, eta ikastetxean izan behar da beste gauza bat.
Eta oso garrantzitsua izaten da baloreak definitzea. Bakoitzak bere ikastetxean ikusten dauzan ikuspuntutik eta zer nahi duen balore horrek izatea. Holan, jende barria sartzen danean, eta zuen kasuan, mobilizazio, mugimendu asko goten da pertsonen kasuan, ondo etortzen da jakitea, nik eskolanetan ze estilo, ze lan egiten da lan, ze balore bultzatu nahi ditugu gure, batez be gure ikasleengan, ezta? Ze bezeroa zuek etxean dekozu. Eta baloren kontua oso garrantzitsua da. Eta ez da gauza bera, egotea lurralde baten, eremu edo eskualde jakin baten, edo errealitate jakin batekin, etorkinen kasuarekin adibide modura hartuta, ezta? Horbe balore batzuk landu beharko dire, ikastetxe modura eta ikasleen gana. Eta bueno, hori ere sartzen da kontu hau dugu. Edo, adibidez batzen oso zutean, Kristau eskolako ikastetxe batekin egiten dela arteak, esan dizituzten, bueno, eske guk baloreak ez dugu dituko, baloreak dira balore kristauak, honi esango dugu, nola zan, kudeaketarako printzipioak. Baloreak, guretzat baloreak, balore kristauak, edertu. Hau da, kudeaketarako printzipioak. Eta gero, ondoreak takartez, adibidez, momentu honetan, gondela nintzen Nafarroako unibertsitate publikoa, laguntzen lidergo eredua eraikitzen. Eta orduan, honekin ere lotuta dago. Eta nengo pausa hori izan, zeintzu dire hemengo baloreak, eta hemen lider izatea, ez da sartuko horrenetan, balorekin ere oso lotuta egon behar da. Orduan, claro, ez da bakarrik izatea balore hauek edo estilo hau, baina ze nolako portaerak egon behar dire horatzea, betetzeko balore horiek. Ez bakarrik balorea, baina portaerak ere jartzea eta gero neurtzeko betetzen ditugun ala ez. Ez? Bueno, hori, amia ikusbera da, ikusbera edo bizioa eta estrategia. Eta gero etzen gote honi buruz behar, baina guretzat edo erabiltzen dugu metodologiarekin kudeaketa aurreratuan oinarrituta edo FQM edo kalitatea ez da geure asmakera bat. Oso importantea da ezberdintzea ikusmira, ikuskera eta estrategia. Oso importantea ezberdintzea noragoiaz eta nondik-goiaz. Oso. Askotan ez da ezberdintzea. Estrategia ez da bakarrik helburua jartzea. Eta hau. Ez da la vista de la compra. Askotan horrelako zerbait iruditzen zarte dela plan estrategikoaz. Baina gero itzengo dugu, ikuskeratik helburu estrategikoetara. Eta eraketa. Prozesuetan edo beste modutan, baino hori lehen esan duan da, azken pauso esan behar da, bale, estrategia, bale, ederto, ordu, dokumentua, ze polita, koloreta, oso, primera, polita, eta hori zer. Orain urteko plana, orain posten dugu plan estrategikoa, eta egiten dugu urteko plana, eta programazioa, urtekoa, kurtsokoa, ostras, horrek ez du zentzurik. Esan dute lehentasuna izan dutela, orduan, plan estrategikoa erabili behar dugu urteko planak bideratzeko. Edo urtean zehar zeintzu dire lehentasunak azpimarratzeko. Oso horrez esaten da, baina orduan zerbait asmatu behar dugu enkaje hori lantzeko. Orduan hori izango zen azken pauso, baina hau sistematika edo prozesua resumitzen da, hori analizia, diagnostikoa, nora edan nahi dugu, nondik, bizioa estrategia, eta gero, hau esan da, zer egingo dugu orain. Beste gauza importante bat, estrategia da, normalean, urte batzuk, ez da urte, edo zentzako honi buruz, diferentzia egun behar dit, baina zer kasuan, imaginatzen dut ez, normalean egiten dugu lan mundu hauetan, eta lau urte normala da, ez, estrategiko baten. Baina gero, lana egiten da gaur. Epe laburrean. Baina, pentsatu behar dugu,
luzera, hori ez dakit, 4 urte edo, baina gero planak konkretatzen dire urteak, kurtsoa, zuen kasua. Hori, lotura hori oso argi egon. Bueno, hau esan da, bakarrik, prestatu ditut, ez dakit, 9 edo 8 edo 10 idei ezberdin, hori, ez dut esanduko, entzata nukan haber, zein gol. El ABC, de cómo se hace, edo, idei batzuk, konpartitu, haber zean ikusten duzue, eta, geure aldetik, hori kentzara bat dagoela, haber zer da importantea, edo zintzu dire kontzeptu importantea. Gero ja, konkrezioa, zentro bakoitzan ezberdina izan daiteke. Orduan, lehenengo ideia. Lehen esan duena, eta lehenengo, eta nire ustez, hau pertsonala da, iaia, zibazki, importantea. Estrategia edo lehentasuna. Hori da. Estrategia ez da, edo plan estrategiko bat, ez da izan behar leku bat jartzen ditugu, ze gauzak ingo ditugun urrengo 4 urtea guetan. Ez da la lista de la compra. Eta hau, eta hau, eta hau, eta urrengo urtean edo 2 urte barru, bla. Ez. Baukagu egunerokoa, eta egunerokoaz aparte, edo hobeto esan da, aparte ez, baina, egunerokoa bete behar da, eta kalitatearekin. Baina, hortaz aparte, zenolako lehentasun, edo hori betetzeko be, zenolako lehentasunak dauzkagu urrengo urteagoetan. Hori izan behar da, lehenengo dira. Eta horrexeatik, esaten duguna, egunerokoa baldintzatu behar du. Askotan, ez bakarrik hezkuntzan, baino batez ere hezkuntzan esango dut, eta bere zenuen begaiz, baino ez dute askotan bihurtzen da estrategia, bihurtzen da proiektu zerrenda baten. Orduan, askotan, estrategia ez da lehentasuna, da lan gehiago. Lan gehiago. Zer dukagu, egunerokoa, eta gero, bihurtzen ditugu helburu importante horiek, zuzenean proiektutan. Proiektu horiek aurrera eramateko behar dugu talde bat, voluntario bat, edo, holako gauza zailak, baina da, egunerokoaz aparte, zerbait gehiago. Ez dakit exagerazio bat da nala ez, baina imaginatzen dut ez dala hainbestako ez. Orduan, zuzauz zeurea prestatzen, klase prestatzen, ez dakit, familiekin, eta etortzen da daki nor, esan ez. Ezu, ezke, amaitu dugu plan estrategikoa eta behar dugu zuen laguntza, vamos, osea, ez daukat ja nahikoan niriarekin, eta gainera, orain, estrategia. Ez? Eta saltzeko hori, eta zuezki hori saltzeko, osta esan saltzen da, hori. Daukat hori, asteazken arrantzaldez egiteko beste gauza batzuk, eta gainera, estrategiaren. Ziurazki ez, ziur nago askotan proiektu estrategiko batzuk jarri behar diri martxan gauzak aldatzeko. Ze betikoa egiten badu, betikoa lortuko. Ados horrekin. Baina ez dauka zentzurik, hori behar izatea proiektu berriak helburu estrategiak lortzeko. Lehenengo ondorioa izan behar da hori estrategiak egunerokoa baldintzen duela. Orduan, gauzak aldatu behar dire. Ziurazki, ez da importantea gauza gehioi, baina gauza ezberdinei. Gauzak aldatu, eta ez bakarrik gauza gehioi. Exagerozu bat da, baina askotan ikusten dut hori gertatzen da. Eta gainera, hartzen dugu proiektu berria, baina zarrak ez dira ketzen. Ez talde baten gaude, ez dakiz ez, oen dela 3 urte, hasi izan honekin, beste bat eta bestea jarretzen da, ostras. Ez dakit pieza berri bat jartzen duzu, kendu besteaz. Ez que errekurtzoak mugatuak dira, ez? Eta bakar, batezbe, leku guztietan baino, zen kasuan, batezbe denbora. Hor transizio izaten da zailena, ez? Osa, nola egin pauso ikutzi. Horrezuna, hortze, nire uste takte hori dala beti ikatu dena.
Bai, eta baina eduki behar dugu argi, hori, ez dakit, esfortzu batzuk, hori mugatuak izan behar dire. Ez dakit, jartzen dugu hau martxa, baina esango dire, ez dakit, 6 edo kurtso bat, edo 5 hilabete, ez? Eta moztu. Zela hori inertziak hartzen dire, eta, ez? Bai. Bueno, eta lehen esan dudan, ez? Aurrera bilatzen dugu, baina gaurkoan lan egiten, ez? Eta importantea da, bi begirada mota hauek, ez? Gertatzen zaigu, eta lehenengo pertsona esaten dut bet, zaila egiten zaigu epe luzera begiratzea. Nik esaten dut, estrategian lantzen dugunean, horako begirada bat, noren gaude buru belarri, gaurkoan, importantea da, peñasko gauzak, baina holan miratu behar dugu epe luzera. Baina, gero, konkretatzean, epe laburrean, kurtso honetan daude gauzak, hori pentsatzen dugu, noraino goiaz, edo norentza goiaz, baina gaur egiten dira lana. Ekilibrio hori bai dela, eta gainera hori transizio horrekin, nahi dugu zer bat aldatu, zailtasunak dauz, baina hori eduki behar dugu argi. Epe luzera begira, baina gaurkoa lan. Hori gertatzen da, askotan proiektuena edo...